Behin bazen, Euskal Herriko baserri batean, Perutxo izeneko ume bat. Eta Perutxo korrelako tamaina zukan. Txiki-txikia zen Perutxo. Egun batean, ba, Perutxo baserri barruan jolasten ari zen, ola energia askokin damari esan zion. Ama, ama, utziko diazu kaleateatzen jolastea? Damak esan zion, bai, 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 Perutxo. Zoaz kalera, zuaitzetan igo, harria bota, lokatzetan busti, egintzazun nahi dezun guztia, gauza bat izan ezik. Ez hurbildu Perutxo, behi haundia dagoen tokira. Eta Perutxo esan zion, bai, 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 ama, baino, entzun ere, ez zion egin. Eta atea zen, eta horribilizen jolasean, superpozik zuaitzetan igotzen, harria botatzen, alde batetik bestea, txiri bueltak, batea bestea, konturatu gabe, hain kontzentratu zegon Perutxo bere jolasean, gerturatzen ari zela, geroz eta gehiago nora, ba behia hundia zegoen tokira. Eta behia hundia bat zegoen bere txokan, aam, belarra jaten, aam, baina hau azabaltzen zuen, ahundia hundi. Da Perutxo jolasean, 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 konturatu gabe, hurbiltzen ari zela, eta lako batean behiak egiten duela, aam. Eta Perutxo irentxe egin zuen. Eguzkia sartzen ari zela, Perutxoren amak leiotikan hotxe egin zion da. Perutxo, nuntzaude! Eta jarri zuen belarria, baino ez zuen ez errentzu. Da berriz ere hotxe egin zion, a Perutxo, nuntzaude! Da berriz ere zer ez. Ta ama honek bazuela intuizioan esan zuen, seguro ume hau, behia hundia dagoen tokira hurbildu dela. Da ama ere juntzen, eta orduan ere berriro ere deitu egin zion da, Perutxo, nuntzaude! Eta orain guain bai, hotx, fin bat entzun zuen. Behiaren tripan! Behiaren tripan! Da amak esatzen, ai ama, behiak irentxe egindu nere umetxoa. Eta entzuten dela, puzkar haundi bat, eta behiaren ipurditik olako kakaplasta haundi zikin berdea. Eta kakaplastaren erdi-erdian, Perutxo, lehen bezain txikia, baina oraingoan berde-berdea. Muxu bat!